betidanik gustatu izan zaizkit muntaia eta edizioa. Magiarekin antzekotasun handia dutelako. Egunero, batetik bestera goaz egundoko presarekin. Guztia ikusi behar dugu, ahalik eta denbora tarterik laburrenean. Baina gauza batzuk daude, begiak liskatu orduko, ziztu bizian desagertzen direnak. Eta beste batzuk, behatzen jartzen ez bagara, ezin ikus ditzakegunak. Momentu batzuk daude, izan ziren bezalakoak oroitu nahi ditugunak. Gure haurtzaroa bezala. Gure oroimenetik ez ezabatzeko, edo danzturak ez desagerrarazteko, errepikatzea gustatuko litzaiguken esperientzia asko ere badaude. Milaka kontakizun daude, irudirik edo bideorik gabe ezin izango zirena kontatu. Jakina den bezala, irudi batek milaka hitzek baino gehiago balio baitu. Pertsona eta leku bakoitzak ere bere historia eta jatorria dauka. Eta ez bagara horiek grabatzeko pausatzen, behar bada, ezagutu nahi ditugunerako, ez dira existituko, beranduegi izango delako.